Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur abuztuaren 11 ostirala, astearen amaiera. Elkarrizketa berriak izanen ditugu, batetik Jurgi Ekiza, Willy Drummond taldearen gitarra jotzailea eta abeslaria da, eta taldearen inguruan eta azkeneko bira honen inguruan hitz eginen dugu, eta bestetik Loli Kaie EHU UPV-ek antolatzen duen udako ikastaroetako baten zuzendaria da, zehazki sexualitatearen inguruan hitz egiten du, eta ikastaro horren inguruan zenbait kontu aipatuko dizkigu, baina beti bezala goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1888an, Bartzelonan, Pablo Iglesiasek UGT sortu zuen. Urte batzuk geroago, 1936an, frankistek garaiko euskal pizkundearen bihotza zen Tolosa udalerria bereganatu eta handik ordu gutxira euskal kulturari buruzko eta euskarazko liburuak Gipuzkoa plazan pilatu eta su eman zieten. Tartean, Ixaka Lopez Mendizabal, euskaltzale eta argitaratzailearenak. Egun berean, baina 1988an, Donostiako Zezen plaza berria inauguratu zen Ilunben. Eta bukatzeko, 2016an, Maialen Txurraut euskal kirolariak Rio de Janeiroko Olinpiar Jokoetan ur lasterretako kaiak modalitateko finalean urrezko domina irabazi zuen. Txurratarrena izan zen inoiz euskal emakume batek bakarka lortu zuen lehen urrezko domina. Ikusiko dugu aste honetako agenda. Larun batean, Lilo kontzertua, Lizaso Orgin, eguerdiko 12etan, Orgiko basoan, euria eginez gero Ultzamako baserri eskolan. Eta igandean, Tximeleta, Sorgin Orratz eta Txoriak tailerra. Gabriela Barrio artistarekin Bertizen, eguerdiko 12etan, erakusketa aretoan. Ikusi dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, astelenera atzeratu da Txibiteren inbestidura, eskuinaren errekurtso baten beldur. Behin betiko bozketa asteartean izango da, eta jabetza hartzea datorren asteko ostegunerako geratzen da. EH Bilduren oinarriek 82arekin babestu dute abstentzioa. Gero Abaik Oio izendatu du gobernuko bigarren presidente orde. Irujok eta Jerdik ere errepikatuko dute, eta Dominguez itzuli da. Argazki nagusian, kontzentrazio masiboa, Zabalguneko 152 merkatari proiektuaren aurka dauden bitartean. Titularrean, Gurutze plazako aparkalekoaren aurkako gaitzespena. Eskuineko berrietan, batetik, ingurumen zentralak 2005 kontsulta jaso ditu 5 hilabeteren buruan. Bestetik, A15 errepidearen Nafarroako lehen zatiko obrak esleitu dira, Tutera eta Madril artean. Jarraian, Nafarroan matrikulatzen diren autoen 5,7 baino ez dira elektrikoak. Beste berrian, tiroz hil dute Ekuadorko presidentetzarako hautagaietako bat. Bukatzeko, Angela Pascualek artez salatu du herripagainan dotaziorik ez dagoela. Kirolean, Osasunak 6 milioi ordainduko dizkio betizi Raul Garziaren 165aren truke. Aimar Orozek dio, bestetik, harro dagoela Osasunak bere kontratua luzatzea pentsatzeaz. Diario de Navarran, titular nagusian, Txibite hilaren 15ean izango da berriro presidente, EH Bilduri esker. Ezker Abertzaleko oinarriek abstentziora jotzea erabaki dute. Gero Abaik Ana Oio izendatu du presidente orde, eta Fernando Domínguez, Mikel Irujo eta Jose Maria Jerdi kontseilari. Argazki nagusian, elkarretaratzean parte hartu zuten, atzo, arratsaldean, Gurutzeko plazan orain arte deitutako jendetsuena. Izenburuan, plaza aparkalekoaren kontra. Auzotarrek eta merkatariek berriro eskatu dute Iruñeko Sangoza kaleko proiektua bertan bera uzteko. Eskuineko berrietan batetik 3 urteko kudeaketak Elortzen bateria planta instalatzeko. Nafarroako Volkswageneko langileen artean kezka eta haserrea sortu zuten garraioaren hiriaren proiektuagatik. Bestetik, Ekuadorreko presidentegai bat hil dute tiroz. Bukatzeko, erregaia urteko preziorik altuenean,
15 zubiko bisaietan. 5 astez jarraian gora egin ondoren 2022ko abuztuko prezioa gainditu du. Goian futbolean Brujasek Akureiri 5-1 irabazi zion eta aurkaritzat jotzen da. Bukatzeko Raul García 6 milioiren truke iritsiko da Osasunara. Gara titularrean EH Bilduren oinarriek abstenitzea eta inbestidura erraztea babestu dute. Maria Txibiteren izendapena azkenean datorren astera arte itxaron beharko zuena ziurtatutzat eman daiteke EH Bilduko militanten 83%k abstentzioaren alde egin ostean. Behean, Jon Barrutia, Ekonomia eta Gizarte Kontseiluko kideak esan du agian garaia dela etxebizitzan ekintza kirurgikoak pentsatzeko. Argazki nagusian, Fernando Villavicenzioren familiak negar egiten du, kasu honetan bere arrebak. Fernando Villavicencio, abuztuaren 20ko hauteskundetan Ekuadorreko presidente izateko hautagaietako bat, asteazken gauean hil zen ustezko sikario batzuek tirokatuta, Kitoko mitin baten irteeran. Edizio hau ixtean 6 pertsona atxilotu zituzten, ustezko inplikazioagatik. Berrian, titular nagusian, Euskalgintza etxita agertu da Nafarroako gobernuko akordioarekin. Itun programatikoak atea itxi dio euskararen ofizialtasunari, eta ez du jaso hizkuntza bizi berritzeko urrats nabarmenik. Kontseiluaren arabera, 2019ko paktuan jasotako baino are murritzagoa da. Titular txikietan, inbestidura. Saioa asteburuan egitea eragotzi du eskuinak, eta astelenean eta asteartean izanen da. EH Bilduk ontzat jo du Txibiteren hautagaitzari bide ematea abstentzioaren bidez. Argazki nagusian, eukalipto zuhaitzak Urdaibain. Titularrean, eukalipto saien azalera 146 handitu da 6 urtean. Bizkaian geratu eginda edapena, landaketei iaz ezarri zitzaien luzamenduaren ondotik. Bizkaian daude Euskal Herriko eukalipto gehienak ia 180. Eskuineko berrietan, batetik, Fernando Villavicencio, Ekuadorko presidente gaia hil dute tiroz. Bestetik, Gasteizko jaietan 11 eraso matxista gertatu direla salatu du mugimendu feministak. Bukatzeko, ECOWASek prest egoteko agindu dio Nigerren esku hartzeko indar militarrari. Euskal Herria irratian, berri nagusian, Ana Oio, Mikel Irujo, Jose Maria Ierdi eta Fernando Domínguez izango dira Gero Abaiko kontseilariak. Oiok hartuko du bigarren presidente ordetza. Domínguez osasun kontseilari izango da berriro, eta Itziar Gomez gobernutik geratuko da. Zurekin Nafarroko Begoña Alfaro etxebizitza kontseilaria izanen da, baita lehendakari ordea ere. Beste berrian, 20 kilometroko lasterketa egingo dute bardeetan zehar euskararen alde. 20 eta 7,8 kilometroko Santxikorrota izeneko proba antolatu du agerraldiak datorren uriaren batean, Argedaseko erdigunean amaituko dena. Bukatzeko, EH Bilduren militanteek Txibiteren inbestiduran abstenitzearen alde egin dute. Bilkiden 71,2 botoa eman du eta gehiengo zabalak 82,7 abstentzioaren aldeko botoa eman du Txibiteren inbestidura babesteko. Gaurko eta asteburuko eguraldia entzun dezagun orain. Gaur giro eguzkitsuarekin jarraituko dugu eta tenperaturak gora egingo du. Zerua ia erabat oskarbi egongo da egun osoz, eta egunaren azken orduetan behodei batzuk izango ditugu kostaldetik gertu. Temperatura maksimoak igo egingo dira, 26 eta 28 gradura iritsiko dira kostaldetik gertu, eta 32 eta 26 gradura barnealdean, batez ere Araba eta Nafarroa hegoaldean. Larun batean eguraldia aldatu egingo da. Goizaldean zerua lainotzen joango da eta ziurrenik zerua oso deitsu geratuko da, batez ere ipar partean. Araba hegoaldean eta Nafarroa hegoaldean hodei gutxiago izango ditugu eta ostarteak zabalak izango dira.
Ipar-mendebaldeko eta iparraldeko haizea ibiliko da, eta temperatura nabarmen jaitsiko da. Igandean giro nahasia. Temperatura apur bat igo daiteke, batez ere barnealdean. Zeruan hodei asko agertuko dira, baina egunean zehar ostarteak ikusiko ditugu. Arratsaldean eta gauean litekena da ezegonkortasuna areagotzea eta zaparrada trumoitsuren bat botatzea. Gaurko lehenengo elkarrizketan Jurgi Ekizarekin gaude, arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon zuei eta zuri. Willy Drummond taldearen gitarra jotzailea eta abeslaria da, eta aurtengo abuztuan hainbat kontzertu eman dituzue jada eta oraindik ematen ari dituzue, eta jada Etxarri Aranazen eta Gasteizen egon zarete, duela gutxi abuztuan, eta gaur bertan beste kontzertu bat duzue edo oker nago? Hori da, ikastegietan joko dugu ostiral honetan, gabuntan, eta astelehenean Gabirian. Hauek dira abuztuko bi azken kontzertuak. Eta, kontzertuekin abiatu baino aurretik, noiz sortu zen Willy Drummond taldea? Orain aspaldi, guk hasi gira kontatzen lehen kontzertutik, eta lehen kontzertua izan zen 2004ko abenduan. Beraz, hurrengo urtean taldearen 20 urteak izango dira. Eta zergatik jarri zen nioten taldeari izen hori? Izen hori dator teleserie batetik, frantses estatuan Arnold Willy deitzen zena, eta Willy deitzen zela estatu espainolean, eta ziren bi personai eta bietatik bat zen. Genuen hau nahi genuelako norbaiten izena izataz gure izena, eta ez olako izen. Eta zenbat kidek osatzen duzue taldea? Gaur egun gira ni gitarra eta hotxan, Vincent Bestaben beste gitarran, San Bidegain nirekin taldea sortu zuen hastapenean basuan, eta Felix Buff baterian. Lau kide, eta gero kontzertutan noski bagoaz gure teknikariekin, eta beraz. Eta beti kide berberak egon zarete? Gure. Beraz, hastapenean San basu jokalaria eta ni, beste bateria batekin. Gero oso laster bateria aldatu zen, Felix sartu zen, beraz, berak hasi dago hastapenetik. Eta gero mandugu urte asko lehen gitarrista batekin, Rafael Rodrigo. Gero hortik sartu zen Joseba Lenoir gurekin, utzi zuen, Joseba Lenoir bera nafarra dela, berakoa. Eta gero hirukotean ere ibili gira garai batez, eta azken 2 urtetan Vincent Bestaben bera sartu da taldean, eta orain laukote moduan gaude. Eta ze estilotan edo generotan kokatzen da taldea? Guk beti erraten dugu roka egiten dugula, rock musika oso estilo zabala da, bai hori ez, gure tresnek ematen dutena, bi gitarra, basua eta bateria, hau da rock klasikoaren formatua egiten dugu, eta egiten dugu rock nahasketa bat, gauzak nahiko bortitzak eta gauzak laseagoak ere, eta gure nortasuna edo da dena egitea euskaraz. Naiz eta izenak ez den horrela ematen, letra guziak euskaraz dira, eta dena idazten eta sortzen dugu ere lagun artean, pixkat hau da taldearen mamia, da eksperientzia bat oso kolektiboa. Ez da abeslari bat edo musikari bat eta besteak laguntzen dutena edo, baizik eta dena sortzen dugu lagun artean, dena lantzen dugu lagun artean, eta ekstra musikala den guztia ere, talde baten bizitzan dagoena, asunto teknikoak, promoa, zen gizaz, dena egiten dugu guk lauak pixkat kooperatiba bat bezala. Zein da normalean taldearen publikoa? Zein jende mota joaten da zuen kontzertuetara? Dituztelako, eta gero urtez urte, lortu du ere jende gehiago irabazten, eta biztan da, eta beharrik, eta beraz, badira ere gazteagoak, beraz esango nuke,
orokorrean 30 eta 45 urteko jendeak, neska eta mutilak hori bada bietatik, eta gazte batzu noski interesatzen direnak orain, ez dira hainbeste. Noiz eman zenuten lehenengo kontzertua? 2004an non izan zen? Ze oroitzapen dituzu kontzertu horren inguruan? Oso berezia izan zen, hori zen Eletan, iparraldeko herri txiki bat, Baxe Nafarroan, eta zen taberna bat antzegoena, eta beti goten giren pajanda botatzera taberna hortan, eta beraz taldea montatu genuenean, hori repertorio bat osatu genuenean, prufratu genuen tipoari han egitea lehen kontzertua. Eta izan zen oso ondo, horretzen ezia kontzertuaren erdian edo pea ez duela funtzionatzen, eta hotxak asik ez den zuten, eta oso punkia izan zen, baina horretzapen oso onak ditut, eta batez ere hor hartu ginen, zidaz gogotsu ginela, hain gogotsu ginen, egin genuen lehen kontzertua hor, eta aste hortan berean erosi genuen furgoneta bat, emateko bigarren kontzertua Parisen, eta hor erabaki genuen furgoneta bat bagenuela, hori benetako talde bat ginela, eta orain bai hastenak ginela bira bat montatzen. Eta zein hirietan egon zarete adibidez berezienak kontzertuak ematen? Europa osoan edo Europatik kanpo ere? Europatik kanpo ere, guaxik gira iparaldean, gero nahiko laster hasi ginen jotzen egoaldean lehen data izan zen Irunen eta bigarrenak Gasteizen. Alabedi erratiko lagunek asko maitatu zutelako diskoa, eta beraz gomitatu gintuzten jotzera harak, eta hortik hasi ginen egoaldera jotzen. Egoaldetik hasi ginen jotzen Estatu Espainolean, lehenik Katalunian eta gero Madrilen, gero Estatu osoan jo dugu ere, Frantzian 2014an egin genuen bira handi bat talde baten telonero, beraz hor ginituen Zenit areto handiak, eta baita ere Pariseko Olimpia famatu hori, beraz hauek izan zidan olako momentu oso bereziak. Gero 2013an egin bira bat Europara joan ginen Belgikara eta Alemaniara. Eta gero bereziki azken urtetan izan dugu aukera joateko bai Australiara, bai Japoniara eta bai Koreara. Beraz, pasaren urtean egin genuen Japonia eta Korea, eta hau bereziena edo hau izango da. Korean jotzea oso ez genuen txekuen pentsatzen hori egiten. Eta zenbat bira egin dituzueia da? Diska bakoitzeko bira bat egiten duzue? Bai, azken finean bira talde bat egon girenak kasik etengabe jotzen, ez? 2004an hasi gira jotzen eta hasi gira kontzertuak ematen, eta 2007ko hastapenean lehen diska atera da, eta hortik gaur arte gutxi gora bera egaten dugu egiten dugula 40 edo 50 kontzertu urte bakoitzen. Hau da, media bat izango ditzateke. Batzutan gutxiago, batzutan askoz gehiago ere, beraz, hau da media. Eta askotan, bira bat amaitzen dugula, zenbait bete berantago diska berri ateratzen da, eta hasten gira berri. Salbu, 2014 garen urteko bukaeran etenaldi bat hartu genuela, urte bat eta erdi edo 2 urte, eta berriro egiten dugu etenaldi bat orain, beraz, orain ematen dugu kontzertuak dira pixkat azkenak momentukotz. Gure azken diskako birak urte bakar bat iraunen duelako, eta beraz urtarriaren lauean, bostean emanen dugu gure azken kontzertua Donostian, eta hortik deskantso bat hartzen dugu berriro. Eta lehenengo deskantsua zergatik hartu zenuten? Nekadura, justu, erraren dut, etenaldi hori baino lehen, izan zen, atera genuen azken diska, ALB diska izan zen, eta ALB diska horrek, piskat, arrakasta gehiago izan zuen, aurrekoai konparatuz, eta beraz asko jo genuen. Eta hor aldibidez, 2 urtez, 180 kontzertu eman genituen. Eta beraz izan zen asko. Beraz, hortik atera ginen nekatutak, eta humanoki ere gure artean ere bizkate etxoak sortzen ziren, zenta talde bat izatea da diskak egitea, kontzertuak ematea, baina da ere denbora asko pasatzea elgarrekin, eta horrez gain garai hartan, taldekide gehienek elgarrekin bizi ginen etxe batean, etxe konpartitu batean, lokala genuen bertan, genuen bizi bat oso aman komuna ez. Eta beraz, momentua zen igual bakoitzak bere bidea egiteko, eta beraz deskantso bat hartu genuen. Hastapenean ez genekien luzea edo laburra izango zen, edo betirako izango zen, pixkat aurten bezala ez, eta azken finean urte bat
pasatzen utzi genuen eta elkartu ginen lokalean eta plazera hartu jotzean eta erabaki genuen berriz haste. Eta nork hartu zuen erabaki hori, ea, bueltatuko gara eta elkartuko gara eta diska berri bat aterako dugu. Aman komuna izan zen, justu etenaldia baino lehen, egin genuen kontzertu berezi bat, urte bat lehenago edo, Neil Young kantariari omenez, eta beraz, horren egiteko Joseba Londoak sartu zen gure taldean, eta Willis Drummonden, eta hortik beraz bilakatu zen taldekide ez, eta zenbat hilabetez, bostean artean egin bira. Eta beraz, etenaldi hori eta gero, elkartu ginen bostak lokalean, eta ja, zerbait etortzen zen, kantu ideiak genituen eta hor, Rafak, beraz, gitarista historikoak egiten dugu utzi zuen, baina bai Josebak segitu nahi zuen, eta lauan artean erabaki genuen egitea zenbait kontzertu da hortan, hori zen 2016eko udan, egin genituen 5 kontzertu, eta paraleloki, hasi ginen lan egiten justuki Australiako produktore batekin, Berkeley, grabatzeko diska bat formatu honetan, Josebarekin. Zen tabula rasa diska, eta hori atera zen 2016eko urte bukaera. Eta etenaldi horretan 2014koan bakarkako proiektuekin abiatu zinen, ez? Bai, ni hasi nintzen, egiagateko banuen olako garai hartan olako krisi existitziala ez, hola musika utzi behar dut, aski dut, beste zerbait egin behar dudala. Baina gero etxera voltatu nintzen eta egin nuen lehen gauza zen ordinagailua piztu eta nire maketa zaharrak begiratu eta erabaki nuen musika uzten badut ere, utzi baino lehen behar dut kantu hauekin zerbait egin ez. Eta beraz 2015ean eta hasi nintzen konpusatzen eta grabatzen nire bakarkako diska. Atera duen estudioko lan bakarra da, bakarka. Baina gero hortik, hasi nintzen dutzen bakarka ere olako formatu berezi batean, looper batekin pedala bat bukleak egiteko aukera ematen duna. Eta hortik jo duen pila bat urte batez, eta gero taldea berriz hasi zenean, hasi ginen hola tartekatzen, ez? Eta beraz, orain gutxiago egin baten dut nire bakarka proiektua, beran ideia dut ere urrengo urtean, taldearen deskansoaz aprobetxatuz, azken berriz hastea proiektu dut. Beraz, bateragarria izango litzateke talde batera matea eta bakarka ere lan egitea? Nola ematen dizu hastia? Hori, saiatzen naizenean dena nahasten eta dena egiten momentu berean egiagateko pixkat zaila da. Zenta materialaren aldetik ere pixkat komplikatu da eta batez ere agenda. Eta jakin behar da, nik badaukada nire proiektua, beran Felixek gure bateri joleak badauka ere bere bakarkako proiektua, Rudiger izenekoa. Gure gitarista berriak Bensantek badauka ere bere proiektua Botibol izenekoa. Eta orain ere gure basu jolariak, Xanek, sortu du proiektu bat eta hurrengo urtean ere hasiko da jotzen proiektu honekin. Beraz azken finean bakoitzak ditu bere proiektuak eta agendaren aldetik super zaila komplikatu da dena batera eramatea. Beraz erabaki dugu Willis Drummond martxan dagoenean, Willis Drummondek daukala lehentasuna ez. Eta horrengatik ere noizbenka barritugu fase batzu Willis Drummond ez dagoen, bakoitzak bere proiektuak aurrerazteko. Rudigerrek ateratzen ditu bere gauzak bere burua errekuperatzeko. Uste dut hori oso ona dela ere taldearen zat. Azken finean gero bakoitzak bere esperientziak egiten ditu eta esperientzia guzti hauek metatzen dira taldean eta ustez taldearen onerako da. 2022an kaleratu zenuten azken diska titulatzen dena hala ere, ez? Zer kontatzen du diska honek? Zer kontatzen ditu abestiak? Da diska bat, aipatzen duna gaurko mundua, gure ikuspuntutik, eta beraz bada kezka asko, krisi orokorragatik, krisi ekologikoa, krisi ekonomikoa, bizi ditugun azken urte hauek, COVID-a, orain gerla irauten duna, eta beraz, asatu gira hori pixkat aipatzen, beste gai batzu daude, orain zaitasunak ditut gauzak hartzen bateko, aipatzen du gaurko mundua ikuspuntu irun batetik, bai saiatzen girala ere zerbait baikorra ematen, bai energiaren aldetik alde bat lehenik, eta badauka ere besuan ere bada zerbait baikorra,
pixkat erraten duela azken finean bizitza dela handiena, ez? Edo zen gizaz, naiz eta dena beltz eta dena ilun ikusi, bizirik irauten dugu eta horrek ez du presiorik. Eta hau da ere pixkat bizitzaren historioa eta horrela futsatzen du munduak, hori erraten dut kantu batean hor pixkat dena sortzen dela kaosetik ala utzetik, ez? Eta beratzutan kaosan gaudenean ere bai, pentsatu behar da, naiz eta momentu gogorra izan, seguraski kaos horrek balioko duela ondoko mundua eraikitzeko eta espero dezagun ondoko mundua hobeto izango dela. Beraz guk, hala ere, letrak ilunak ditugu, beran oso itxaronpetsuak dira. Eta nola egiten dituzue abestien tituluak? Nola aukeratzen dituzue? Hau interesgarria da. Guk Willis Drummonden kasuan bederen, badugu saia kasik beti egitea lehenik musikak eta gero letrak. Askotan egiten dugu musikatik melodia eta melodiari egokituz letrak idatzi. Azken diska honetan lortu genuen ere melodia batzu hastapenetik izaten, eta letra batzu ere aurretik genituen aldibidez Felixek berak bateri joleak idatzi zituen letra batzu frantsesez, eta nik euskararatu kantu bati egokitzeko. Gero nik idazten dudanean, normalean sehatzen naiz, hartzen alboan dauzkadan olako letra batzu edo idei batzu, eta gero grabatu ditika entzunez, sehatzen naiz ikusten ze gaia edo ze letra ondo litzateke musika honekin. Eta gero hortik hasten da idazte lan bat. Zentazken finan melodiari egokituz, kantaren estrukturari egokituz, giroari egokituz, neukan idei hartzen dut, berriz idazten dut hastapenetik, eta euskaraz behin bada berriz idazten dut, eta frantsesez behin bada itzuten bat lantzen dut, ere musikari egokituz. Uste dut musikak duela lehentasuna, eta letrari garantzia asko ematen diot, letra erakitzen dut musikaren arabera, eta ez kontrarioa. Ez naiz letratik hastean musika bat sortzeko, hau oso gutitan pasatzen zen. Eta zergatik ez zenuten erabaki adibidez frantsesez zenbait abestiatera? Hori galdera askotan pausatu digute eta erantzuna pixka berezia da. Zenta egia da, azken finean, ni gainera badaukat ibilbide oso berezia euskararekin. Nire ama hizkuntza izan zen, amaren bidez, baina gero galdu nuen. Azken finean eskola frantsesaz egin nuen, eta etxean ere frantsesaz sartu zen, Baionan bizi nintzen eta Baionan euskaldun kopurua oso txikia da, eta beraz, aurra nintzenean bizitza frantsesaz egin nuen, eta euskara galdu nuen eguneko unean. Hori dena kontatzeko azken finean berrizik ikastu dela ekaren bidez eta gero unibertsitatea eginez. Baina egia da, naiz eta dena berrizik hasi, frantsesa menperatzen dut, euskara baino gehiago. Beraz, gezurra litzateke esatea, naturalagoa zait euskara egitea, ez da hola. Baina da, uste dut dela erabaki politiko bat da, azken finean da pixkat nortasun bat bereskuratzea, eta horrez gain, bada zerbait oso berezia, eta oso zaila dela esplikatzea, baina euskara ez da nire hizkuntza naturalena, baina bai igual nire hizkuntza intimoa edo zakit. Zerbait hola, eta beraz, kantatzeko momentuan, zure korputza osoa erresonentzian ibintzen duzu, eta da pixkatolako vibrazio historio bat, eta horren egiteko, hor bai askoz naturalagoa zait euskaraz egitea frantsesez baino. Nire ahotsa frantsesez entzutea kantatzean, oso arraro egiten zait. Alta nire ahotsa da, eta frantsesez mintzatzen banaiz ez dut arazorik, baina nire ahotsa frantses kantatzen entzutean oso arraro egiten zait. Hau, ezin da esplikatu, izango da inkonsiente historio bat, eta gorputzak izango du bere partea ere historio hortan. Eta taldekideekin egoten zarenean, normalen hitz egiten duzue frantsesez edo euskaraz? Gehienetan frantsesez. Felixek eta Danzantek ez dakite euskaraz, Xanek bai, baina Xan ezagutu nuenean, bera ezagutzen dut institututik, 17 urte genituenetik, ezagutu nuenean euskaraz nekian oraindik, ez nuen oraindik berrizik hasi, eta eraz gure harremana hasi dugu frantsesez, eta hori badakigu oso komplikatoa da, lau urtez frantsesez irentzatuta gero, egun batez aldatzea hori, eta txipori aldatzea ez dugu sekulan lortu. Eta askotan esaten dugu, orain egin behar dugu, ez dugu sekulan lortu, egia errateko. Beharrez gure teknikariak euskaldunak dira, eta beraz, haiekin ere euskaraz aritzeko eta guri euskalduntzeko gure mundua hor daude ere, eta bai,
pixkat bitxira ere eta pixkat kontraesana ematen aldu, azken finean talde bat izatea euskaraz kantatzen duena eta euskara aldarrikatzen duena, eta azken finean taldekideen artean beti frantsesea dena. Hau da ere gure egiaren erreitate tristea, igual Nafarroan ere hori badakizu oso ondo, azken finean horrengatik izaten dut askotan euskaraz aritza edo euskaraz kantatzea erabaki politiko bat dela, zenta musika bi gauzentzat baliotzen aldu, egiten da musika ikusten duzu munduaren islada bat izan da dira, ez? Zure musika munduaren islada bat izaten alda, edo izaten alda ere zure musika amesten duzun munduaren islada bat, ez? Eta nik uste dut euskaraz kantatuz, aldarrikatzen dugura, oraindik espero dugura egun batez bizitzea gizarte euskaldun batean, nun normala itzateke euskaraz aitza, eta nun normalizatze hori ondo benetan lortua den, ez? Eta beraz, hau da ere, guk euskaldunok ez badugu euskaraz kantatzen, inok ez du eginen, eta beraz, hor bai, desagertzera kondenatuak gira, beraz. Egiten dugu hori horrengatik ere, baina sobera pentsatu gabe. Nik uste dut maite dudala euskaraz kantatzen, idazten hori ere, igual idatziko dut batzutan frantsesa ez da gero itzuli, baina kantatzeko tenorean euskara dela. Eta nola da bitaldekite hoientzako ez dakitela euskaraz, haien diskak euskaraz izatea eta kontzertuetan euskaraz entzutea eta ez dute ulertzen? Bai, azken finean nik letra bat egiten dudanean aldibidez, beti bidaltzen diot itzulpenarekin frantsesera. Jakinez guk gure CD-etan, CD-ak egiten zirenean, beti ipintzen ditugu liburuskan letrak, baita itzulpenak frantsesez, espainolez eta ingelesez. Ideia baita justuki segitzea gauzak euskaraz egiten, baina erakustea ere munduari euskaraz egiten dira gauzak, jendeak ere uler dezala. Beraz, letrak ulertzen dituzte beti. Gero kontzertuaren momentuan ez. Gero Felix bateri jolea beran bizi da, beraz, naiz eta bera euskaraz ez dakian azken finean bizi da mundu euskaldun peto-petoan, eta beraz oso ondo sentitzen da unibertso horretan. Vincent-entzat, beste gitarristentzat, bera sartu dela azken momentuan taldean, bada mundu bat deskubritzea ez. Beide asko egin nuen, zenta Korean ginenean justuki bilan urtastapenean, momentu batean, egin leku batean, eta ez zen deus ulertzen, benetan sartzen zira taberna batean, eta ez da ere ingelesez deus dena dago koreagez, eta ez da entzuten ez. Eta serion, zerraroa egiten duen deus ez ulertzea. Eta berak izan ziren, ni zuekin nagoenean gualdean, horrela da ez dut ulertzen, eta efektu beraz zegoen. Hor, guartu nintzen, ze aldaketaren, ez, edo iparaldeko batentzat, edo batez ere bera, iparaldeatik kanpo bizitzena, bizitzea hola une batzu euskaldunen artean, oso arraroa egiten zaio, baina, bueno, oartzen da ere, ez dakit, ni ustez, horren bidez ere oartzen da gehiago gure egiaren erreitateaz, eta gure egiaren Eta zer nolako harrera izan zuen azken diskak hala ere? Nahiko ona, oso ona, eganen dugu, eta kritikaren aldetik aldibidez zarata, bondo sonoro zaratak ezagin zuen 2022ko urte onena bezala, beraz gu oso pozik honekin, kritikak nahiko onak izan ziren, eta gero publikoaren aldetik, uste dut betiko publikoa mantendu dugula. Naiz eta publiko zabalago batera onkitu dugu, igual diska bera freskoa baita, grabatua zuzenean, badukala zerbait nahiko eta melodia gehiago dauka ere, eta argitu ginen nola lehen kontzertutik, jendeak bazekezien hitzak, diska berriko hitzak kantatzen zituzten, eta hori zituztera, baizik eta diska berriaren kantak entzutera eta kantatzea gurekin, beraz, ahera nahiko onda izan da, bai. Eta musikaz bizitzeko ematen du, zaila edo zaila da? Guk lortzen dugu, gero, igual ez gira sartuko kontu administratiboetan orain, baina bai
frantses estatuan, beraz, iparraldean ere bai, badagoelako estatuto berezi bat musikarientzat, eta teknikarientzat ere balio duena. Labur esateko da paro forma bat bezala, azken finean jotzen ez dugunean paroa aurkitzen dugu. Olako, bai. Eta beraz, horren bidez, tortzen dugu bizitzen. Eta beraz, hau da pixkat sistema. Beraz, guk badugu suerte hori taldearekin bizitzea. Markatu, etxe bat pasatzen, gustu. Den ez dugu dugu, pasatzen. Markatu, kontak eta pixkat izango duzu. Bando, pasatzen. Eta beraz, badugu aukera eta suerte hori musikaz bizitzea. Iasetiko behar dugu taldea, baita gure bakarkako proiektuak, eta dena behar dugu, bedan isaten dugu, musikaz baizik ez dugula egiten gaur egun, eta hau, kriston suartea. Nola aldatu da musikaren egoera lehen CD-ak saltzen zenituztenez, eta orain gehien bat plataformetan entzuten dira bestiak, ez? Nola izan da aldaketa hori, eta nola jasan duzue? Egiarrateko kezka bat da, ni naiz eta artista izan eta plataforma hauek oso gutxi pagatzen dituzten artistak, egiarrateko nahiko plataforma zalea naiz. Badaki musika munduan jende askok gaizki hartuko duela nik hori erratean, bai, nik iruditzen zait kriston aukera besteak kanta bat entzuten eta beste 10 bat kantu deskubritzea eta beti izaten musika direkin, eta azken kritikatzen dut alde batetik Spotify eta plataforma guztiak, bai egia da, nik neuk erabiltzen da bastante, eta ulertzen dut jendeak musika aurrera entzutea eta ez diskak erostea. Kezka bat da, artistikoki lehenik, zenta egia da orain obra hori ez da geho sortzen ez da plazer batzen sortzea diska bat osorik, benetan hartzen zen une bat, pixkat magikoa, diska bat deskubritzeko, ez? Gaur egun entzuten da musika, kanta bat, eta uzten da pasatzen, eta beraz, hori aldaketa bat da, baina uste dut mundu aldatzen da beti, eta ez da arazo bat, ezagutzen duguna desagertzen ari da, beraz, iruditzen zaigu lagia dela, baina ez da lagia, eta beste bide batetik gozatuko da horren musika, eta gozatuko da ere. Beste kezka, da artista bezala, musikari bezala, biztan da ekonomikoa, egia da, batez ere Euskal Herrian, eta nolako azokarekin eta, diru sartze importantea. Gereti badugu sentsazioa ezagutzen duguna beti leheniko gara izan dela, eta zerbait desagertzen nahi dela. Begiratzen baduzu musika azken 100 urtetan, dola 100 urte zen ere musika erosteko manerarik, eta zuzenekoa baizik ez zen existitzen. Gero lehen gramofona hauek sortu ziren, bakarrik oso aberatzek zituzten etxean. Gero izan ziren viniloa, eta gero bai masa produktu bat bilakatu zen, bakarrik 70 hamarkadan, beraz dola 50 urte. Ez badu bakarrik 50 urte gizakeren historian musika erosten dela eta konpartitzen dela eta erosten dela. Fase horrek iraundu garai batez, eta orain pasatu da, ez da lehozlagi. Orain gure kezka da atxematean diru hori nola konpentsatu ez. Eta azken finean, diskak ez saltzen, kantak grabatzeak eta estudiora joatea beti pagatu behar da. Beraz, azken finean, hor da horreka bat ere, alde batetik beste finantzaketa batzu lortzea da manera bat, eta beste bidea da atxematean manera batzu merkeagoak grabatzeko, aldi bidez etxean sortutako estudioak, eta nik ustean ditut gaurko taldeak eta mugimendu asko dutenak. Beste egunean jotzen genuen etxarrien duplakoekin, dupla taldekoak, eta duplakoek badute haien estudio txikia etxean, eta hola grabatzen dute nahi dutenean, eta gero bakarrik pagatu behar duten asketa lana ez, beste talde bat, beste produktore batekin, edo teknikari batekin. Igual hau izango da ere bide bat, gauzak irago egitean gu geuk, eta artista hau lanera bueltatzea, eta zen finan hau da gako bat ere. Duzen izanaz gakoa beti da egokitzea ez, zerbait borrokatzen bada, borrokatzen da, ezin bada borrokatu, egokitu behar da, eta ez da beste aukerarik. Hori da. Eta nolakoa da orain arte egiten duzuen bira honen inguruko balorazioa? Postu da pixka bat zuratzen galdera?
Nolakoa da orain arte egiten duzuen balorazioa azken bira honen inguruan? Oso pozik, eta hasi ginen Euskal Herrian aurkezpen kontzertuekin eta gehienak bete ziren. Ziren soldautak izan lan bai, aldi oro 500 lagun edo izan ziren bai Bilbon, bai Donostian, bai Gasteizen, izan ziren aurkezpen politak. Gero hortik izan genuen aukera hori egiteko Asiako bira hori Japonia eta Korea eta hori izan zen esperientzia bildurakia, beraz, horrengatik jadanik bali zuen bira osoak. Beran, horrez gain handik bueltatzean montatu genuen gure tokiak tur, hau da montatzen dugun bira bat noizbenka, hau zen bigarrena egiten genuena, eta basatuz bakarrik tabernetatik edo gaztetxeetatik edo ezagutu ditugun areto txikietatik, eta hau montatu genuen martxoan. Partez atzeratu izan barrituen data batzu berriz ere COVID-agatik, baina aldibidez bat eman bar genuen Lizarran, eta Lizarrako data hori izango da orain urriaren 7an. Eta gero, gaztetxe bira hori eginta gero, hasi ginen udako kontzertuekin, orain falta zaigu uda hori amaitzea, eta gero urritik goiti urtarri arte izango dira pixkat agurtzeko kontzertuak, edo. Eta beraz izango da bai kontzertu bat Lizarran Nafarroan dutzeko, Gasteizen beste bat normalki aterako da ere Arabarekin ere ondo agurtzeko. Ipar Bilboko kartantzokia berriro emanen dugu, eta Etxarrondon amaituko dugu. Eta horrez gain ere, abenduaren 2an emanen dugu kontzertu bat Bartzelonan, justuki aurkezpen datetan ez genuelako egin, eta orain esan dugu ezin dugula bira hori amaitu Bartzelonatik pasatu gabe. Beraz, bagoaz ere Bartzelonara, Madrid egin genuen urte astapenean, beraz, urte oso ondo egon da, eta ez dakit urte batez eman ditugu igual 60 kontzertu edo horako zerbait, oso poita izan da, baina orain pozik egin dugunarekin, baina pozik ere deskantso bat markatzea. Bagoaz hori beldurrik gabe eta kontent ere, gogotsu beste gauza batzu egiteko ere gara batez. Orain elkarrizketa amaitzeko galdetu nahiko nizuke, nola definituko zenuke taldea hitz batekin? Hitz bakar batekin? Edo bi gehienez, zino bai. Zaila izatearren. Zaila da, oso zaila da hori. Ez dakit. Esan ez aldik. Ez, eganen duke ikusi beharrekoa. Ikusi beharren talde bat da. Beretan, bai, ikusi beharrekoa. Beno, hemen utziko dugu rengo kontzertua, orduan, non izan behar zen? Gauntan, ikastegietan. Gaur bertan, ez? Bai. Bai, eta astelehenean Gabirian. Eta gero baitugu asko irailean eta urte bukaera arte. Gure kontzertu guziak, baita gure mertxa, baita gure musika, bideoak, eta dena aurkitzen aldira, gure net, dena dago. Oso ongi mila esker Jurgi hemen gurekin egoteagatik, eta beno, amaitu ondo bira, eta gero hartu gogoekin etenaldi hori beste gauza batzuk egiteko. Zerik asko gobitagatik. Mila esker. Venga, gero arte. Iruñeko udalaren azken albisteak ikus ditzagun. Batetik, Wojciech poloniar sortzaile ezagunaren 25 marrazkiz osatutako erakusketa izango da ikusgai Ziudadelako bolborategian. Ziudmak Nocturnos, homenaje a Chopin, ilustrazio erakusketa urriaren 1 arte egongo da ikusgai. Ziudmak artista, marrazkilari, eskultore, litografo eta ilustratzaile poloniar ezaguna da, eta bere ibilbidea errealismo fantastikoaren korrontean kokatzen da. Aipagarriak dira, adibidez, Miguel Cervantes on Quijote klasikoa, edo Frank Herberten Dune sailaren edizio poloniarra bezalako fikzio zientzietako lan handiak.
Bestetik Lilo taldearen kontzertua izango da ostiral honetan Media Luna Parkean, Enklabez zikloaren barruan. Pop, rock eta indie musika 2000... Bestetik Lilo taldearen kontzertua izango da ostiral honetan Media Luna Parkean, Enklabez zikloaren barruan. Pop, rock eta indie musika gaueko 8:00 aurrera, Pablo Sarasateren estatuaren ondoan eta sarrera doakoa da. Lilo Iruñerrian sortu zen 2020an, Maria Mateo abeslari eta gitarraren abestiei musika jartzeko. Pop, rock eta indie estilokoak, abestien hitzak euskaraz dira gehien bat eta askotariko gaiak jorratzen dituzte. Amaitzeko dantza garaikidea Katalunia, Kanariar uharteak, Grezia eta Gipuzkoatik. Bihar larunbata Harresien jaialdian. Emankizunak gaueko 8:00 Zaldi Zuriaren txokoan eta 10:00 Jito Alaian izango dira. Biharko lehen proposamena 3 talderen ikuskizun laburrek osatzen dute, direla Los Informals, Bartzelonatik, Javier Arozena, Kanariar uhartetik, eta Danae eta Dionisios Greziatik etorritakoek. Gaurko bigarren elkarrizketan Loli Kaierekin gaude, ongi etorri eta arratsaldeon. Eskerrik asko, arratsaldeon. UPVHUko Unibertsitateak sortutako UIKA Fundazioak antolatutako topagune, sexualitateak emakumeen ikuspuntutik ikastaroko zuzendaria daukagu, eta beraz, zergatik animatu zinen ikastaro hau zuzentzera? Bueno, sexologiako prestakuntza egin nuenetik, hainbat ikastaro eman dizkiet, bai pazientei, osasun profesionalei, ikaslei, unibertsitateko eta ez unibertsitateko ikaslei, eta bueno, egoera honetan, aukera honetan ikusi nuen, aukera ona zela, gai honi buruz hausnartzeko gune bat sortzeko, eta, bueno, naiz eta gaur egun sexualitateari buruzko informazio asko dugun, leku guztietatik eta bide guztietatik, baina nik uste dut oso espazio gutxi daudela pentsatzeko, gai honi buruz pentsatzeko eta hausnartzeko, eta bueno, entzuten ditugu hainbat gauza, baina gero ez dakigu zeintzuk diren gure desioak, gure nahiak, zer nahi dugun, zer ez dugun nahi, zer uste dugun, orduan, bueno, horri buruz pentsatzeko eta hausnartzeko ahal izateko, aukera hau paregabea iruditu zitzaidan. Eta zure ibilbide akademikoa zein izan da, ze berez erizaina zara? Bai, erizaina naiz, bai. Hori da. Orduan, bueno, ni hasi naiz, erizantza, Gasteizko Erizantzako Unibertsitate Eskolan amaitu ondoren, lehen mailako arretan hasi nintzen lanean. Madril, Errioxa eta Arabako osasun zentro batzuetan egon naiz lanean, eta, gero osasun mentalean erizantzako espezialitatea egin nuen, eta ondoren Arabako psikiatrikoan lan egin nuen denbora labur batez. Erizain asistentzialaren lana uztartu dut, sexualitateari buruzko prestakutzarekin herritar guztiei, osasun langilei, unibertsitateko ikaslei eta bigarren hezkuntzako ikaslei zuzendutakoa. Eta, gai honi buruzko artikulu batzuk ere idatzi ditut. Nondik datorkizu sexualitatearen ganako interes hori? Lehen mailako arretan erizain gisa lanean hasi nintzenean, paziente batzuek beren sexualitateari buruzko galdera batzuk egiten zizkidaten. Eta nik nekien oso ondo nola erantzun, nola abordatu gaia. Orduan, erizain gisa, pertsonen osasuna ikuspuntu integral batetik zaindu behar genuela uste nuen, eta horrek sexualitatea barne hartzea ezan nahi du. Beraz,
arlo honetan gehiago trebatu behar nuela pentsatu nuen, ezagutza zientifikoetan oinarritutako erantzunak eman ahal izateko. Eta horrela hasi nintzen formatzen eta ikasten. Eta horrelako zerbait edo ikastaro horrelako bat antolatzen duzu lehen aldia da, edo? Bai, atzuko udako ikastaroetan lehenengo aldia da. Bai islari gisa parte hartu nuen orain dela 4 edo 5 urte, baina zuzendari gisa lehen aldia da. Norekin batera zuzentzen duzu ikastaroa, beste zuzendari bat dago, ez? Bai, Lourdes Pérez. Lourdes Pérezekin batera zuzentzen dut ikastaro, eta berak maize zentro sexologikoan egiten du lan, eta, bueno, pues, maizek urte asko daramatza sexu prestakuntzan, sexualkuraritza eta sexu terapian Gasteizen. Hemen Gasteizen, Araban, esango nuke, erreferenteak dira. Eta ikastaro hau zertan datza? Bueno, uda ikastaro honek sexualitatea ikuspegi positibo eta aberasgarritik eta lantze baliotik landu nahi ditu. Eta, bueno, pues, sexualitatea emakumeren garapenen prozesu dinamiko eta evolutibo gisa ulertzen dugu, eta beraz, sexualitatearen ezaugarriak aztertuko dira bizi transizio guztietan. Eta guk uste dugu, ikastaroari esker, norberarengana nola hurbiltzen garen, gure gorputzen jabe nola egiten garen eta sentitzeko eta desiatzeko gaitasuna aztertuko ditugula. Era berean, osasun, hezkuntza eta esparru soziokomunitariotik emakumearen sexualitateari arreta eta laguntza emateko beharraz hausnartuko da, emakumearen ongizate integrala lortze aldera. Eta zenbat irauten du 2 egun, ez? Soilik irauten du ikastaro honek. Zenbat ordu akademiko izanen dira gutxi gorabehera? 20 ordu izango dira. Bai, hasten gara irailaren 6an, hasten gara 9etan eta 5:30 arte irango du ikastaroak, eta hurrengo egunean irailaren 7an izango da 9etatik ordu 2 arte, gutxi gorabehera. Zer eginen duzu 2 egun horietan, bakarrik alde teorikoa edo praktikoa ere? Praktiko alde batez ere izan nahi du ikastaro praktikoa. Osea, metodologia izango da dinamikoa, praktikoa, eta, bueno, klase magistralak egongo dira, edo saio magistralak egongo dira, non ponenteek bere parte hartuko dute, eta modu teorikoan bere edukiak azalduko dituzte, baina beste aldetik egongo dira tarteak, non parte hartzailek edo entzulek aukera izango dute bere iritzia emateko edo hausnarketa egiteko. Orduan, bueno, zentzu horretan nik uste dut oso praktikoa izango dela. Orduan, bueno, eta egin nolabait lan bakoitzak egin behar du bere lana, ikastaroan zehar, bakoitzak egingo du bere lana, eta ikusiko ditugun edukeien inguruan hausnarketa bat egiteko aukerarik egongo da, eta, bueno, pues, eramaten dugun zerbait gero gure bizitzan pues martxan jartzeko, ezta? Gure asmoa da bakoitzak eramatea erronka bat bere bizitzan martxan jartzeko. Nori zuzendutako ikastaroa da? Bueno, pues publiko orokorrari eta, bueno, baita unibertsitateko eta ez unibertsitateko ikaslei, osasun, profesionalei, bai, osasun profesionalei, irakaslei, unibertsitatekoak eta ez unibertsitatekoak, orduan, bueno, eta publiko orokorrari. Eta non izanen da ikastaro hau? Miramar Jauregian, Donostian,
izango da, bai, Maiamar Jauregian. Ze material erabiliko duzue ikastaro hau lantzeko? Bueno, erabiliko ditugu betikoa, PowerPointak eta aurkezpenak, eta gero izango ditugu Prometeako enpresako langileak eta lagunduko digute material, muralak egingo ditugu, parte hartzaileen ekarpenekin egingo ditugu muralak hobeto ikosteko, eta bueno, pues batek esaten duenak, pues igual beste norbaitek esango du, baitu hori interesgarria da, nik horretan ez dut pentsatu, eta bueno, pues denon artean pues ekarpenak eta hausnarketak egiteko. Orduan muralak ere egingo ditugu, eta bueno, bideoak ere jarriko ditugu, bideotxo txiki batzuk, hausnarketak egiteko edo azalpenak hobeto ulertzeko, eta bueno, pues gutxi gora bera hori izango da. Zenbat denbora erabili duzue edo egon zarete ikastaro hau prestatzeko? Azarotik ona, oraindik gabiltza prestatzen, baina azaroan hasi ginen proposamena egiten. Orduan azarotik ona. Eta horrelako ikastaro bat prestatzea, nondik hasten zara, nola abiatzen zara? Barkatu, ez dut ulertu? Nola da horrelako ikastaro bat prestatzea, non hasten zaren, ze prozesu daraman? Bueno, hasieran proposamen bat egin behar duzu, eta orduan pentsatu behar duzu, ze edukiak sartuko dituzun ikastaroan, ze metodologia erabiliko duzun, hori oso garrantzitsua da, ze badaude ikastaro batzuk, guztiz teorikoak direnak, ponenteek ematen dute bere edo azaltzen dituzte bere edukiak, eta jazta, hor bukatzen da dena. Pentsatu dugu igual metodologia dinamikoak eta aktiboa erabiltzea, entzuleek ere, ez entzule bakarrik izateko, baizik eta parte hartzaileak ez izateko, ezta? Orduan, zentzu horretan, pentsatu behar duzu, hori, zein edukiak izango diren interesgarriak, metodologia, eta gero ponenteak, zeintzuk izango diren. Adibidez, ponente berezi bat daukagu, Alejandra Martínez de Miguel izenekoa, eta berak Madrilgoa da aktorea eta sexologoa da, eta bueno, iruditu zitzaigun pertsonai ospetsu bat eta interesgarria gure ikastaroan parte hartzeko. Eta, bueno, pentsatu behar duzu, hor ponenteak gaian espezialistak izan behar direla, eta eskarmentu handikoak, gai honetan, orduan, bueno, pues, prozesua horrela hasten da, eta gero, bueno, pues, fundazioak proposamen hori onartzen dizu, ala ez dizu onartzen. Orduan gure kasuan onartu ziguten, eta gero jazten da, pues, gehiago, zehaztasun gehiago ematea. Osea, ja pentsatu behar dituzu, pues, ponentzien izenburuak, zehaztu behar duzu zehatzmea zertan zeri buruz hitz egingo duzun, bueno, pues, zehazten duzu dena. Eta, bueno, iraupenak, tailerraren edo esposizioen iraupenak, eta, bueno, pues, eta gero azken fasea da difusioa, ezta? Eta horretan gabiltza, pues, pertsonak parte hartzeko, bueno, gure ikastaroa ezagutarazteko, eta, bueno, pues, jendeak ezagutzeko eta parte hartzeko. Eta, bueno, pues, nik uste dut hori dela prozesua. Noren laguntza jaso duzue ikastaro hau antolatzeko, edo bakarrik zu eta beste emakume horren artean antolatu duzue? Hori da, antolatu dugu, Emaize zentro sexologikoan
profesional batzuk daude, eta, bueno, hau ekarlana izan da, eta orduan izan da nire proposamena egin genuen Maizeko kideen eta nire artean, eta gero beste laguntza bat izan da Prometea elkartearen laguntza. Ze haiek arduratuko dira espazio partizipatibo horietan emango digute laguntza, muralak egiten, ideia jasotzen, elkarrizketak sustatzen, eta orduan guretzat hori laguntza handia izango da. Ze, bueno, pues, horretan adituak dira. Orduan nik uste dut oso interesgarri izango dela, ze haiei esker pues, jendeak parte hartuko du eta jasoko dituzte ideiak, eta bueno, pues, une horiek bideratzen lagunduko digute. Diruari begira, nork jasotko du edo jarriko du dirua? UIKA fundazioak lagunduko zaituzte edo nola? Badaude bi bide. Bada, fundazioak ematen dizu kopuru txiki bat, eta bestea da parte hartzaileen inskripzioaren zatia. Hori da handiena. Orduan, zuk badaukazu aurrekontu bat, presupuesto bat. Orduan, zati bat da fundazioak ematen dizuna, eta beste aldetik dago inskripzioen dirua. Eta hor dago, ez dago gauza handiri. Gure igual beste ikastaroen kasuan beste diru laguntzak dituzte, baina gure kasuan diru laguntza bakarra da fundazioak ematen diguna. Gero daude inskripzioak. Orduan, inskripzio kopuru bat daukagu, eta hoi esker aurrera eramango dugu ikastaroa. Zein izanen da pertsona kopuru limitea edo inskripzioaren limitea? 40 pertsona behar ditugu, bai. Ikastaroa aurrera eramateko 40 pertsona 40 pertsonak eman behar dute izena. Eta momentuz, jada inskripzio hori irekita dago edo oraindik ez duzu ireki? Bai. Irekita dago, maiatzan hasi zen inskripzio epea, eta, bueno, ikastaroa hasi arte, inskripzioaren epea irekita dago. Eta momentuz jendea apuntatu da edo oraindik ez, eta usten dute azkeneko unera arte? Bueno, pues, oraindik falta zaigu, bai, nik uste dut hori, jendeak, zuk esaten duzun moduan, azken momenturako usten duela. Baina, bueno, espero dugu kopuru horretara iristea eta ikastaroa aurrera ematea. Horretan gabiltza. Ikastaroa presentziala 100% izan dena? Bai, hori da. Ez dago online egiteko aukerarik. Gure kasuan ez, badago beste ikastaroak, guztiz online direnak, eta beste batzuk dira presentzialak, baina online egiteko aukerarik dago, gure kasuan guztiz presentziala da. Eta nik uste dut gure kasuan oso garrantzitsua dela presentziala izatea, azken finean landuko dugun gaia berezia da. Orduan nik uste dut garrantzitsua izango dela hor sortuko den giroa. Orduan online egiten baduzu, giro hori ez da sortzen. Nik eman ditut pandemia garaian, eman ditut klaseak eta ikastaroak online, eta ez da giroa sortzeko, giro intimoa eta hausnartzeko giroa eta analisak egiteko giroa ez da sortzen, ez da gauza bera. Orduan gure kasuan horrela egin dugu, hori, giro berezia sortzeko, denon artean momentu bereziak zorrastarazteko, eta hausnartzeko, eta
bueno, pues jendeak ere parte hartzeko uste dugu beharrezkoa dela, aurpegiak ikustea eta, bueno, pues hor egotea, no? Lehen aipatu duzu pixkat, baina beharrezkoa da gutxieneko maila akademiko bat izatea? Ez. Publiko orokorrari irekita dago. Bai. Ez dago ikasle, osea, izan daiteke ikasle bat, baita pertsona heldu bat, osea, behar dugu pertsona helduak ere ikastaroan. Osea, helduak, adin guztietakoak eta formakuntzaren aldetik mail guztietakoak. Bai. Ez dago... Zenbat kostatzen? Barkatu? Hori ez dela publiko orokorrari irekita dagoela, ez dago mailarik, ez dugu jartzen mailarik ez. Guztion gauza bat, guztiona dena. Eta zenbat kostatzen du ikastaroak, ze badaude prezio bereziak edo? Bai, badaude prezio bereziak, hori orain harrapatzen nauzu, begiratu beharko nuke, baina badaude prezio murriztuak pertsona jubilatuentzat pentsatzen dut, ikasleentzat ere badaude prezio bereziak eta badaude prezio bereziak ikasleentzat ere eta Osakidetzako osasun langileentzat ere prezio bereziak daude. Baina da, 21 eurotik aurrera ikusten dut orain. Ikusten ari naiz, eta 21 eurotik aurrera. Osea, prezioaren aldetik nik uste dut oso ondo dagoela. Merkea, bai. Merkea da, bai. Eta ikastaroa bi egun irauten duenez, adibidez Valentziatik edo edonorretik badator pertsona bat, non egin dezakelo? Bai, badago egoitza bat, badaude estatu bekak, ezta, kanpotik etortzen direnentzat. Orduan, badago egoitza bat non geratzen diren. Osea, ematen dizkizute bekak, baina ostatu berezi batean geratu behar zara lotan. Orduan, ikasleen erresidentzia bat da. Orduan, egoitzaren Miramar jauregiaren ondoan. Orduan, horren aldetik hurbil dago eta, bueno, lo egiteko bekak daude. Eta nola egin daiteke matrikula? Interneten bidez edo? Bai, hori da, interneten bidez egiten da, sartzen zara www.uik.eus web orrialdean, eta hor sartzen zara gure ikastaroan, eta hor ikastaroaren helbidea da, orain ikusten ari naiz, www.uik.eu/jarduera/topagune gidoia sexualitateak gidoia emakumen gidoia ikuspuntutik. Eta helbide horretan sartzen zara eta ja jartzen du matrikulatu. Eta hor sakatuz matrikula egin dezakezu. Behin ikastaroa amaituta ziurtagiri akademiko bat lortzeko aukera da legoke, ez? Bai, hori da. Bai. Eta gero kredituak, 20 kreditu horiek lortzeko aukerarik ere egongo da. Beraz, unibertsitaterako baliagarri izango litzateke? Hori da, kreditu bezala baliogarria da, bai. Edo zein modalitate edo gradua ikasiz gero ere? Naiz eta ez dakite sexualitatearen kontuekin zerikusia ez duen zerbait ikasi? Bai. Ez da jartzen arlo batean izan behar dela, baizik eta unibertsitatean 20 kreditu ematen dizkizute, bai. Eta barkatu 20 ordu. 20 ordu, bai. 20 kreditu pilo bat dira.
dira, bai, 20 ordu. Eta bukatzeko zer espero duzue aurtengo ikastaro honetan? Bueno, espero dugu, hori jendea etortzea, bere sexualitatea propioaz asko ulertzea, ze bada hori batez ere informazio asko dago hedabideetan esan dudan moduan, baina badago gune gutxi gure sexualitatea hausnartzeko. Orduan, kontua da, nik uste dut hemen eskaintzen dugula espazio bat non bakoitzak bere sexualitateaz hausnartuko dela, pentsatuko dela. Eta lantxo txiki bat eramango duela, bere bizitzan, bere gaurkotasunean martxan jartzeko. Orduan, bere ongizate integrala mantentzeko. Ze azken finean, igual sexualitateari buruz hitz egiten ari garenean, pentsatzen dugu igual gauza bat dela, baina gure uste sexualitatea asko zabalagoa dela, ezta? Ez da gauza jakin bat, edo dakigun jakin hori dela baizik eta da gauza orokor bat, eta gure ongizateko, gure ongizatea sustatzeko beharrezkoa den gauza bat. Orduan horretarako, gure denbora eman behar diogu gure buruari, eta gauza batzuk landu behar ditugu. Orduan, modu praktikoan edo hausnartzeko gauzak, nik uste dut jendeak hausnartzeko gauzak eramango dituela, eta baliogarria izango dela pentsatzen dugu. Hori espero dugu. Zuk uste duzu jendea hasiera-hasieratik animatuko dela bere iritzia plazaratzeko? Ze askotan kostatzen da ez jende aurrean zure iritzia ematea eta gai honekin gehiago. Postu nau zure galderak, ze azken finean beti egongo da jendeak prest egongo dena hitz egiteko eta ez dena, orduan denetarik egongo da. Eta horrekin kontua da hausnartzeko eta pentsatzeko gure buruarekin, gero plazaratzea gure iritzia beste gauza bat da, batzuk hausartuko dira eta beste batzuk ez. Orduan kontua da gure buruarekin pentsatzea, kontua da gure hausnarketa propioa egitea, gure baitan, gure barruan. Gero, azalaraztea edo ez, bakoitzaren norberaren eskuan egongo da, ezta? Orduan, denon artean hitz egingo du eta bakoitzak hitz egingo du edo esango du nahi duena, ezta? Ez dugu inor behartuko, ez da inondik inora, baina bakoitzak esango du nahi duena. Eta planteatuko ditu bere hausnarketak edo bere ekarpenak planteatuko ditu, baina berak nahi duena. Eta ez norbaitek ez badu hitz egin nahi, ez du hitz egiten. Orduan, horretan askatasuna egongo da. Orduan, baina batzuetan, sortzen da giro bat non gure iritzia emateko girorik badago. Orduan hori egiten edo sortzen saiatuko gara, baina dena den bakoitzak ikusiko du parte hartu nahi duen, denok guztiok parte hartuko dute, baina batzuk hitz egitera animatuko dira, eta beste batzuk ez. Orduan, bakoitzak ikusiko du. Kontua da, gure buruan hausnartzea, ezta? Gure baitan. Ez da hitz egin behar, baizik eta gure buruan zerbait eramatea. Jarri alko zenuke bukatzeko jende animatzeko adibidez jorratuko duzuen adibideren bat edo gairen bat, interesgarria hola zehazki. Bai, hitz egingo dugu emakumezko masturbazioari buruz, ze tabua dagoen, horren inguruan, ezta? Orain, gaur egun badirudi ez dela tabua, baina oraindik ere jarraitzen du izaten. Orduan, horren inguruan hitz egingo dugu, eta gero
lehenengo egunean arratzaldean gorputz tailerra egingo dugu, orduan, bueno, pues emango dugu tarte bat, pues gu gurekin, gure buruarekin egoteko, ezta? Horretarako arropa erosoa eraman behar da, eta, bueno, pues gure buruarekin egoteko gogoak eraman behar dira. Eta, bueno, emakumezkoaren desioare buruz ere hitz egingo dugu. Orduan ikuste dut gaiak interesgarriak izango direla, eta, bueno, gero, pues, gure burua, guk pentsatzeko eta hausnartzeko, pues, aproposak izango direla. Oso ongi, espero ezagun jende animatzea eta ez azken unera arte ustea. Eta hemen utziko dugu, plazer bat izan da zu hemen izatea, eta espero ezagun ikastaro hori hausnartzeko eta zerbait ikasteko erabiltzea, ez? Eta baliagarri izatea. Vale, pues mila esker zuei ere, aukera hau emateagatik, gure ikastaroa zabaltzeko, así que mila esker. Mila esker, Loli. Venga, agur, eskerrik asko. Mila esker beste egun batez hemen gurekin egoteagatik eta hurrengo astean beti bezala elkarrizketa berriekin eta eduki berriekin hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.